Kaixo, bigarren bideo honetan ikusiko duguna da datkuizekin zelan sortu beste azterketa batzuk. Bertan badaukagu direktorio aukera eta ikusiko duguna da beste kide batzuk egindako azterketak. Adibidez, buskadorean ipintzen baldin badut Pitagoras, hemen ditut Pitagorasekin erlazionatutako hainbat jarduera, adibidez. Teorema de Pitagoras, hemen daukat azterketa bat, erantzunak badatoz, nik egin dezaket eskonder, egin dezaket azterketa, horrela izango litzateke, orduan hemen adibidez erantzun izango litzateke 9, ok, izaten dozte ondo egin dutela, eta jarraituko nuke egiten. Hemen funtzionamendua berdina da, luzera, zenbaietakoa da, erlojua, ondo dotzartu egin dugun, eta bar. Gainera, azterketa inprimatu dezaket, izango nioke PDF, impresora, eta bar. Bueltatzen baldin banaz hemen, azterketa hau gainera asignatu diezaioket eta dagoen bezala nire talde bateri, edo importatu dezaket nire azterketen multzora. Eta joango naiz eta hemen daukat teorema de Pitagoras. Zer egin dezaket horrekin, gero editatu dezaket, ezabatu, eta bar. Momentu honetan, ezabatu egingo dut gero ez naztatuteko. Orduan bertan topa ditzakezue lan pila bat. Ikusi dezagun orain nola egiten diren ariketa mota horiek. Ariketa mota hauetan 3 kasu ditugu. Parejas, preguntas eta diapositibas. Eta honek dira hemen prestatu dizkizuedan jarduerak. Orduan joango gara banan ikusten eta saiatuko naiz azaltzen nola egin ditudan horiek. Orduan lehenengo eta behin zatiki baliokideak. Ikusi egingo dugu. Orduan, eskatzen zaiona ikasleari da bikoteak sortzea. Orduan, bat bidenen zatiki baliokidea 2 lauren izango da, 2 hirurenen zatiki baliokidea 6 bederatziren, eta azkeneko. Ematen dotzet ok, eta esaten dozte guztiak ondo indotezela. Orduan, ikusi daigun nola egiten da. Emango dotzet editarreri ikusi daizuen. Orduan, beti izena ipini barko dut, jardueraren izena, eta gero hemen bikoteak. Erdia eta 2 laurden. 2 eren eta 6 bederatziren. 3 bosten eta 6 hamarren. Nahiko banu beste bat ipini, adibidez erena, eta 4 hamabiren, adibidez. Amaieran, guardar, eta listo. Horrek izango litzateke parejas. Ikusi daigu noin, opziones aukera. Izango da lau, preguntas. Lehenengo eta behin ikusi daigun zelan geratzen da, eta hemen daukatena da, largo 2, esaten da, doztez 2 jarduera bakar ditu dela, eta da, x berbost karratura, eta ikasleak aukeratu behar dau zein dan erantzun zuzena. Erantzun zuzena x ber 10 izango da, baina nik ipintzen baldin badut adibidez x ber 7, esaten dozte txartu egin dutela. Hemen 2 ber 5, 2 ber 2 ber 3 izango litzateke 2 ber 8. Eta orduan esaten dozte bat ondo indotela bestea txarto, eta zein da txarto indotena hauzen. Nik erantzun dut x ber 7, eta erantzun zuzena izan beharko litzateke x ber 10. Ikusi daigun zelan egiten dan ariketa. Ematen badotzet editarreri, hemen joango naiz galderak egiten, kasu honetan 2 galdera daude bakarrik, orduan hemen enuntziatua. X ber 5 eta guztia ber 2. Zelan dakit, dano dakizuela berretura simboloa dela, baina modu guztietan hemen daukazue laguntza. Hainbat formula ipintzeko erabili behar dugu notazioa. Modu guztietan, idazten goazen enean, ikusi egiten dugu ikasleak zelan ikusiko leuken ariketa. Orduan, ariketak ipinita daudenean, hemen ipini behar dut zutabe honetan ipiniko dut erantzun zuzena, eta beste zutabe hauetan ipiniko ditut okerreko erantzunak. Orduan, x ber 5 karratua erantzun zuzena da x ber 10, eta erantzun okerrak ipini ditut x ber 7 eta x ber 3. Ados? Ikusten duzuen nahiko simplea da hau egitea.
Bueno, eta azkenengoa dala konpletoena da hau diapositibena. Orduan, ikusiko dugu adibidea, eta hau bai gero joango nazela apurka-apurka egiten. Vale? Orduan, bertan esaten jako kalkulatu behar duela 12,74 gehiago, eta hemen joango da balioak ipinten, hemen ipini beharko nu 12,6 lau, eta hemen 0 bat ipini beharko genuke. Hemen, 5, 3, bat, 8. Eta hemen, 0, 5, 0 eta 0. Eta gero batuketa egin beharko nuke. 8, 5, lau, 8 eta bat. Bukatzen da benean, ok. Eta esaten dau, 18 erantzun dituela ondo. Bai, 18 dira, zenbakiak posizionatzea eta gero batuketa egitea. Kasu honetan, esaten dugu, kuanto mide el kateto A. Beto, erantzuna bederatzi dala uste dut. Erantzuten dau, ondo, hemen zein da hipotenusa, hemen berak idatzi beharko luke hipotenusaren balioa. Eta gero, hemen lehenengo kuadrantea, bigarren kuadrantea, angelu hauek hemen kokatu behar ditu. Eta, bueno, hau txartu egingo dut apropos. Ipiniko dut hau hemen dala, beste hau hemen, hau hemen, hau, eta adibidez. Ok. Eta esaten duzte, azkenengo hauetan txarto erantzun dutela. Ikusi nahi badot, hemen, esaten duzte hau da nik erantzun dutena, respuesta acertada hau izango litzateke. Bale? Reiniciar egiten badot, berriro hasi egiten dut azterketa. Bueno, ikusi daigun zelan egiten dana. Eta horretarako egingo dut azterketa berri bat. Bale? Hartuko dut diapositibaz, eta izena, azterketa edo jardueraren izena, izango da proba diapositibak. Eta lehenengoa, hemen egingo dutena da testu bat ipini, testua izango da testu regular, eta bertotik idatziko dut kalkulatu adibidez, kalkulatu. Hemen ipini dezaket formato aldatu dezaket, utziko dut kolorea bebai, aldatuko dut ikusi dizuen zelan aldatuten dan, join, ez gehiago, bale? Kalkulatu. 2 puntu. Holantzik. Orduen, oin, gure dutena da, taula bat sortu beharko dut, hemen, eta taulak izango ditu bi zutabe, eta bat, 2, 3, 4, 5, barkatu bi fila, bi errenkada, eta 5 zutabe. Orduan ipiniko ditut hemen. Beste bat ipini beharko neuke, barkatu, hemen batekoa eta bostekoa, hemen ipini biko neuke hori. Hau, eskapa bindete. Errezagoa izango da, ia bertotik ondo hindik edan, gutxi gora bera. Bale? Eta hori, engotena da, hau mugidu, hau hemen ipini. Eta orduan oin, testua idazte joango naz, hemen joango litzateke koma, unitatea, maiuskulaz ipiniko dut, eta hemen 10-rekoa, 10-rena, 100-ena. Eta gero, botoitzu honekin, zentratu ingo dutaz. Bale? Orduen, hemen, itxaron, kalkulatu, esan behar dutze zer kalkulatu behar da ben, ezta? Testuan, mentxe, eragiketa izango da, 12,74 gehi 5,318 adibidez.
Bueno, orduan, hemen ikasleak kokatu egin beharko ditu zenbaki horiek, zifra horiek. Orduan, hemen daukazu errespuesta eta ekartzen dut ona. Eta honekin, txikitu ingo gu, perkatu, deshacer, hau da txikitu gure dutena, holantzik, eta oin hau, mugidu egiten dut ona. Honek, ipini behar dut ez horren beste hemen. Orduan egingo dut, hau da klonar. Arrastratu egiten dut, bat, arrastratu, klikatu eta arrastratu. Eta koma hau, ona, eta ona. Gero, marratxo bat gure dut hemen ipini, batuketarako, eta behar dut beste taulatxo bat hemen, eta kasu honetan izan behar da bebai bat eta 5. Bueno, berton egiten dugu, eta listo. Orduan, oin, hemen bebai erantzunak ipini beharko duz. Eta hause, hemen. Orduan oin, faltetan diatena da, hemen erantzunak ipintie. Orduan, hemengo erantzuna izango da, bat, bi, zure potxo bate, bat, bi, 6, 4, hemen izan barko leuke 5, parkatu, 0, 5, 3, bat, bueno, ikusten duzue bat falta jatala hemen, egingo dutena da, trampatxo egingo dut, hemen kendu egingo dut hause, eta listo, bale? Bestela berriro hasi beharko neuke, orduen 4 bat, 5, 9, 7, eta bat. Eta horrega zein egongo litzateke, emango dutxegu guardar, eta ikusiko dugu proba zelan egiten da. Bueno, esaten zaio kalkulatu, eta ikasleak hemen balioak ipini beharko dauz. Bat, 2, 6, 4, 0, 5, 3 eta bat. Eta txartu ingo dut batuketa, ipiniko dut hemen 4, hemen ipiniko dut 9, hemen ipiniko dut 6, eta hemen ipiniko dut bat. Beraz, hau eta hau txartu egon beharko lirateke. Noa, eta esaten duztez, 2 failo dago zela. Klikatzen badot, itxune purtsu bate. Bueno, klikatzen baldin badot, hemen izaten duztu non dagoen, baina, berriro ingo dut gauzatxu bat gure dutxute azaldu. Denak horrek egiteagaitik, ia. Eta bat, hemen izango litzateke orduen 5 eta esan dut 4 gure dutela ipini, hemen 9, hemen 6 nahi neman ipini naiz eta 7 izan, hemen bat. Ok. Hemen, corregir los errores egiten baldin badot, esaten dozte zein dagoen txarto. Hemen, orduan ipini beharko nuke 7, eta beste izango litzateke hau 5. Ok, eta hori izaten duzte ondo dagoela. Orduan, zuzentzeko aukera hori ere badaukat. Bueno, jarraituko dugu azterketa editatzen, lehenengo diapositiba eginda daukat, joango naiz bigarrenera. Eta bigarren honetan egingo dutena da, testu bat sartu lehenengo, klikatzen dut hemen, eta zenbat da katetoa. Oin, gure dutena da irudi bat igo. Irudia, examinar, hartuko dut, prestatuta daukadan jarduera bat, hemen daukat, eta orduen oin mugiduen gure dut, piniko dut eskumarago, eta kasu honetan aukerak emango dizkiot ikasleari, eta berak erabaki beharko deu zein izango dan erantzun zuzena. Orduan etortzen da zona,
klikatzen dut hemen, eta esango dut opción acertada. Opción acertada izango da, bederatzi, klikatzen dut hemen, kasu honetan opción ekibokada, ipiniko txet adibidez 27, beste bat, opción ekibokada izango da hau, 3, eta beste bat, klik, kanpoan, eta opción ekibokada 6. Eta oin, honekaz, eskutsuagaz, lerrokatu ingo duguz. Bai, horatxek. Bale, orduen, hemen akertzen da hau dala zuzena, edozein momentutan aldatu alizateko. Bale, gero ikasleak ez dago ikusiko, Orduan, jarraituko dut urrengo diapositibekin, eta gero ikusiko dugu ondo editetuta dagoela. Urrengo diapositiban, lehenengo eta behin, testu ipiniko dugu, testu regular, zein da hipotenusa, irudi bat nahi dut igo, examinar, kasu honetan irudia hartuko dut, eskuarekin mobidu egiten dugu, eta kasu honetan emon beharrean aukerak, eskatu egingo zaio ikasleari berak idaztea erantzuna. Bai, horretarako, respuesta ataraten dugu hemen. Igual nahi badozue, txikitu likego apurtxu bat, holantzik. Bai, eta zein izango da erantzuna? Erantzuna kasu honetan, 25. Eta azkenik, torreko gara, eta hemen egingo duguna da, lehenengo eta behin, testua sartu, eta testu regular izango da, lehenengo kuadrantea. Hau, kopiatu egingo dut, gero idazten ibili ez Ctrl C, Orduan lehenengo kuadrantea badago, beste bat ipiniko dut bigarren kuadrantea, hirugarren kuadrantea, eta laugarren Ctrl V kuadrantea. Oin eskuegaz ipinten dugu hobetotxu hau, holantzik. Eta oin, sartuko dut ez balioak. Orduan, klikatzen dut hemen, eta kasu honetan identifikazion. Eta hemen da, adibidez, 88 gradu. Beste honetan, identifikazion, eta izango da 170 gradu. Beste honetan, identifikazion, eta izango da 250 gradu. Eta azkenengo honetan, identifikazion bebai, izango da 300 gradu. Oin eskutsuegaz nahi badugu, alineatu egiten dugu, eta listo. Honekin, mota guztietako jarduerak gutxi gora bera azalduta dagoz. Egin barko neuke guardar, eta orain, ber egiten badugu, hau da lehenengoa, mugotxet okei, izango uste txartoin dut azelaz, ez dut erantzun, orduan hemen erantzuna bederatzi izango litzateke, hemen berak bete beharko luke, 25, eta hemen ordenatu egin beharko luke, 88 adibidez ona, 170 txartoingo dugu, bale? 300 eta 250. Eta esaten duztez, txartoin dugu zan lehenengoak, corregir los errores aukera moten duzte, danak inbarko neuke esan ez da. Ia, ingo dut ba. Lau, 0, bost, iruta bat, bost, bederatzi, zazpi, bat, eta hemen ordenatu beharko nuzkez txarto dagozenak. 170 hemen eta 300 hemen, eta esaten duzte dana bukatu direla, zuzenketa guztiak eginda dagozela. Eta oin, egin beharko nuken gauza bakarra da, asignatu taldeei. Animo, saiatu zaitezte jarduera hauek egiten, eta kontatuko dozte zuezelako
esperientziak izan dituzue. Bale? Eta animatuten bazari klasera eroaten, askoz behobeto. Venga ba, gero arte!